Koloreak preso bizi dira egunez. Hala ere gauez, ies egiten dute egan eta lo dagoen jentearen ametsetan sartzen dira. Ordu batzuetan besterik ezpada ere, libre bizitzeko. Argatik izaten dira ametsak hain bizi. Egunak ez du oraindik argitu, baina oskarbi dago zerua. Pentsa, inor gutxi daukala bere herriaren egun sentiaz gozatzeko aukerarik. Ireki babegiak jaiotzear dagoen egun berrirako. Jarri gaitesan zirrikitutik harago begira, sarraiatik haragoko argira. Gure bidean. Gure bidean.
zergaitia bakoitzaren egia. Zuen armaketa etorkinen gozea, tabaldakizuzuk bere izten hitz bakoitzaren sentzuan, inoiz galtzen ez dutenen aurpegi faltsua. Bai? Opa, aita naz. Goitzez, patioko putzu grisi ziletan, eguzkian, lainotan, dena zuri beltzean, ikastolara bidean, imaginatzen zaitut, lau parete